Urtero egiten duen bezala datorren igandean abuztuaren 2an, Arkaizmendi, Eiza eta Arrantza elkarteak aurrei zuzendutako arrantza lehiaketa bat antolatu du. Hori dela eta aurtengo honetan, aurrak arrantzan trebatzeko eta bertako arraien ezagutza zabaldu ahal izateko ikastaro bat antolatu dute. Ikastaro hau, uztailaren 30ean izango da, hau da, ostegunean, arratsaldeko 5etan, elkartean bertan. Arrantzan adituak eta irakasleak izango ditugu Luki Gijarro eta Xavier Santamaria. Bertara joateko asmoa duten neska-mutilak eraman beharrekoak kainabera, birakaria, beruna, kortxoak eta otarra izango dira. Lehiaketari dagokionez berriz, ikastaroan ikasitakoa gero igandean probatzeko aukera izango dute, zeren goizeko 9:00 12:00 bitartean, Zarauzko Mollatik Getariako Mollara bitartean egingo da lehiaketa. 14 urte arteko neskamutilak parte hartu ahal izango dute eta lehiaketan izen ematea doanekoa da. Animatzen bazarete beraz, ostegunean adituen eskutik ikastaro honetan arrantza egiten ikasi eta igandean praktikan jarri, lehiaketan parte hartu eta agian sariren bat eskuratzeko aukera.